Bona, ben ingurune bai zerbait grabatu zen, ez? Nahi ez duetze egin pixkat Legazpik bai badauka bere aportazioa hemen, ez? Ba, egon no, Legazpik Zumarra bat, ez? Horre, agertzen dan autopista eta hemen grabatu zen, eta ez dakit, igual hemen badago figurante bezala ibili izan norbait, edo ez dakit egongo da, baina bai, larun bat egoiz batean grabatutako sekuentzia izan zen, egia esan luzeagoa zen, berez, baina mozpin genuen azkenean, egin degun mozketa horretan, ba, baita ere, sekuentzia horren zati bat erori egin zen, ez? Baina bai behar genula ba hori, autopista baten inaugurazio edo simulatu eta azkenean hau izan zen produkzioko lortu zuten puntua, ez? Hor bat zehon desbio bat edo egiteko errastasuna zehon edo eta azkenean ba utzi ziguten oso zati interesgarri bat, ez? Ekin kuadre hori, ikusitu, ondo pentsau, ezen bat eman tunelai, ezen bat ez diai. Bale, bere artea dauka, gara. Ez zate ikuste horre, kodigo batzuk edo muintzen, ez? Bai, geure bai, amen, da, nintzeko zera nagoz. Ah, bale, bai, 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 hemen autopista berri ikusten, ezakizu, ezea pasatzen. Ara, Mikel, zeko zentu da ez? Eztekin lasan, ez gaudo dituta de repente guretzako autopista bat moztea, ez da? Eta asko irutze zitzaigun, ez da? Gehiegi bezala eta figurante pila bat, eta onginan pixka bat egun hartan gainea, ez oso, bai, etzan gure egun onena izan, eta gero, apena pixkatekin ikustetan azkenean sekuentzia ondo dagoela, baina motxa dago, eta berez basakan beste garapen bat, eta... Eta gero bertan egon ginean ikustet espazioa aintzan handia, ez? Gu normalean beti eramaten dugu ba gutxi gora bera ze plan honek ditugun edo erabakita, ez? Baina egia da han pixka bat galdu ginela, non jartzen dugu kamera. Aintzan espazio ikustet emozionatu ginela. Eta Josen agertzen danean kabina edo manejatzen hor gruaz jaso daun tokian edo bueno, konstruitu ziguten ba ez dakit lau metrotako edo grua bat, ez? Osea, jarri zuten kabina ba ez dakit lau metrotara, gero la basetxo bat, ez? Eta grua horrekin aitu ginen ba goiko gauzak edo grabatzen, ez?